Kaixo! Kaixo! Ze mundu zaudete? Bueno, gure historia aztia da. Herri berezi batean bada azti ospetsu bat. Denak imitatu nahi dute. Gure kasuan 7 dira protagonista. Aztiaren truko bat gaizki ateratzen zaie. Eta ume bihurriak bihurtzen dira. Historia hau, ume horiek egiten dituzten bihurrikerien inguruan datza. Dakizuenez, 2. mailako laguna gara. Gaur ekarrezun antzerkia aztia da. Gure historia Katxus herrian gertatzen da. Herri honetan bada azti ospetsu bat. Clovis Pofis izenekoa da. Oso ona da eta oso ezaguna dira bere magia trukoak. Katxuseko ume guztiek imitatu nahi dute, baina ikusiko duzenez bezala ez zaio beti ateratzen. Azti hona izateko asko ikasi behar da eta, baina historia kontatzen jarraitu beharrean ikustezago. Kaletik ateratzen dira. Bono, zutambean jasota dago. Bako geratu nahi. Badakit hori asko herri erretaz zegoela. Aitona, makia eskuan esaten du... Bueno, telebista piztuko dut. Nire mago favoritoa astea da eta. Aitona, ez proposatu horrelako gauzari. Begiak gaizke jarriko zizkigu eta. Bale, ez gehiago esan du. Orain telebistak lopizkotu zestia aterako da. Eta esaten dute oso ona dela. Nire delako guztiak ikusten dute. Ea ze frukoekin datorkigu gaur. Behar bada errez izango da guk egiteko. Mago zerik ikusteko lanera noa. Emaizkidazu zakia eta mantala. Jose, sukaldian utziko nire. Korri, eta enekatu asko. Agur denon. Umeak eta ama lurrean eserita daude. Aitonak telebista piztutakoan telebistako aurkezlea azaltzen da. Umeak sukaldetik sartu eta atera dabiltza osagaiak lortzen asmotan. Zau, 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 zau,
zilekeria. Une horretan polizia azaltzen da trafikoa zuzentzen. Poliziak hipnotizatzen dute txanpona alde batera eta bestera eramanez. Jendea hasten da ateratzen, eta denak oso haserre da. Ai, argia joan da, justu irratian nire errezeta favoritoa hasten ari zenean. Orain ezin gaut bakalauiak marinera, eran prestatu. Zer gertatzen da hemen? Justu partide irabazeran joala argia itzali da la ostra. Justu partida bukatzera ari zela eta gol bat sartzerakotan zirela, telebista itzali da. Burtsan 10.000 peseta sartu behar nituen. Zein izan da. Hau ezinezko da, nire telebista saioa grabatzen ari nintzela, argia joan da, eta ez da ezer grabatu. Baina hemen zer gertatzen da. Hau ez da normala, zer egiten egiten bi poliziari. Hipnotizatuak daude. Oraintxe deshipnotizatuko ditu. Hipnotizatuak deshipnotizat zaitez. Zer gertatzen da? Bai, goratzen nahi. 7 umeak bildu zaizkigu, baina ez dakit besterik. Nire semea eta kuadrilla segun harrapatzen baditu telebista lehiotik bera botako. Beno, lasai gaitezen. Argiak piztuko ditut eta denak etxera. Kalea libre geratzen dut, umeak berriro ateratzen dira. Jendea kalera ateratzen ari denean, banan erortzen dira. Berriro telebista saioa grabatzera joan gara.
telebista impulsulotik sartuko da. Amondo beren gora eta etxera dena pasada. Hirugarren bihurrikeria. Umeak kalean berriro agertzen dira barre egiten. Hirugarren bihurrikeria. Umeak kalean berriro barrezka agertzen dira. Aurrera eta izan da. Begira daudapenara. Arai, zer izara makinatxo horrekin? Zeinunaren Pokemon fotoa. Egin dezagun beste bihurrikeria bat. Badakit, Diragomarekin farrebolak botako ditugu. Balaudekin jendea barrezkaziko da. Diragomak hartu eta pasatzen den jendeari farrebolak botako dizkio. Atze barreak ditugu. Umeak gordetzen dira eta pasatzen den jendea farrebolak botatzen dizkiete. Oraindik ez dira agertu, non ote daude zakuna? Ez ditut inandik aurkitzen. Ja. Nahikoa, ez dut esan etxea. Ezin nahi dut. Errealak jakina. Hemen jendea erotuta dago. Zer gertatzen da? Baina berriro magia norbait imitatu nahian da. Baina azti hona izateko asko ikasi behar da. Oraintxe esango du magia eta aurkituko ditu sasoi azti horiek. Altxila multxila magia desegin dadila eta atera daitezela korapilonen erruduna. Orduan umeak azaltzen dira. Nene, azaldu zarete. Joan zaitezte korrikatxe.